Garbia dela, Zauzko bandera bat emezi bali madu hori omezi du. Bale, eskerrik asko. Kortarekin hitz egin ondoren, beste zarauztar batekin egoteko aukera izan genuen. Garikoitz Urangarekin nahi zuzen ere. Gari ere, Zarauzko Arraun Elkarteko arrobitik ateratako arraunlaria dugu, baina urten, Zumaiako hotel modeun traineruan dabil. Zemo, Zumaian? Bueno, egia izan ondo uste nuna baina hobeto. Bueno, guztua, pixkat atzeko aldian gatu geha ziratika, baina, bueno, guztua. Zarauzko banderan zemoz? Ondo, atzo oso papelonen egin nula ustez, kaliaretan igual honena, bueno, guztua, pixkanaka play-offa behira, eta, bueno, guztua, ondo, Zarauzko banderak, ondo. Irailan 18 eta 19 handia play-offak, ez? Bai, Bermeon da Portugaleten jogatuko dugu, azteko azkenengo azte buruan. Eta, bueno, ja araga behira, ez? Bandera hauek preparazio bezala hartuko ditugu ordurako. Eta, bueno, preparazioa pixka fintzen jutegan alakatzeko. Eta kontxai behira, ze helburukin, nola ikusten dezuzun? Bueno, egia esan, ez ergaltzeko ez dakau. Jungo geha pixkat behiratzea beko RC bateko ligako kontraioekin nola gauden. Eta tesmoguko aldi izangoa, eta bueno, ez ergaltzeko ez dakau, oseak ez tropa hona ditea, eta pixkat ikustea, tesmoguan ibiliko dugu. Eta Zarauzko enbata nola ikusten duzu? Bueno, urte nire naiz igual honena hortaz hitzaiteko, baina urte komplika badake. Bueno, aziratik horre postu hortan gatu dira, baina bueno, ez dakat nik gauza asko izateko behaien animo eman, da, bueno, berriz gora iotzien aldun azkarrena. Animo Gari eta zorte hon urrengo estropadetan ere. Ea datorren urtean berriro ere, Zumaiako hotel modun trainerua, San Miguel Ligan lehiatzen ikusteko aukera dugun. Baina arraunari buruzko saio ezin genuen amaitu, Zarauzko enbata traineruko norbaitekin hitz egin gabe. Gure ikusentzuleok jakingo duzuen bezala, San Miguel Ligaren barnean, Zarauzko enbata azken postuan sailkatua dabil, baina kontuan eduki behar da, aurtengo denboraldian, Zarauzko Arraun Elkarteko enbata traineruaren barnean aldaketa handiak izan direla. Honela, 2009 denboraldian zehar Zarauzko Arraun taldean jardundako 10 arraunlari, gaur egun beste talde batzuetan dabiltza, emaitza bikainak lortuz. Garbi dago, baja hauek asko nabaritu dituela urten enbata traineruak. Besterik gabe, goazen enbatako arraunlari eta entrenatzailea den Egoi Intxosperen hitzak entzutera. Zemoz, Zarauzko ikurriñan? Bueno, espero baino gerro, ez? Nahi genuen guain arteko baino maila bi eman, eta ez da posible izan, baina, bueno, atzo baino bete ibili gaintzat, atzo desastre ibili ginen, atzo ibili ginen sekula baino gerro, danak ansia handu jagin, eta, bueno, gaur bintzat beste itxura batekin, estropan bintzat barrun egon geha, irabazteko aukerak indemo guztian, baina, bueno, bigarrengo largo batez oso gorraintzeko latu egizien nula hartzen, da horrek asko lastratigu bukerako. Eta zenek irabaziko du? Zarauzko bandera? Ez dakit, hor itxaso hon bezala, igual kaliak asko afektatu. Ez dakit, sekaletan dihoazten bestek, baina atzoko estropa ikusita eozeinek irabaztiak gabintza, baina igual hori jogatik apostatuko nego. Zer dauka Zarauzko banderak, enbeste gustatzeko arraunzalien artean? Bueno, asko historia da, ez? Beti izan da test bat kontxako, eta dana daki, estropa honetan, talde guztiak etortzaiala behaien proba itea, ez? Kontxako proba itea, eta historikoki garrantzia handia emate zaion proba da, eta estropa polita. Eta zuek kontxara behira, zer burukin? Bueno, gure estropain da pixka disfrutatzea, ez? Beste urtetan baino asko zaukera gutxi dazkau, baina, bueno, hau baino nivel okerregoakin egun geha, eta bintzat, han azkena egite basure, beti estropa polita izatea, ez? Hango ambientia eta estropa berezile izatea. Eta, bueno, itxaso zakarra da, sorpresak emateko gehiago, baina, bueno, ikusi bat. Beno bauxe izan da guztia Arlo Telebistatik. Irudietan Zarauzko ikurriñaren sailkapena nola geratutzen ikusi dezakezue. Eta besterik ez gure aldetik. Hurrengo estropadak Hondarribian eta Orion izango dira. Baina arraunzale guztiak Donosteko kontxaren zein daude. Zorte on guztioi, batez ere gure eskualdeko arraunlari guztiei. Baina eska zein mutil. Ondo izan eta laster arte.